Kaixo, egunon ikusentzulego maitea, eskerrik asko etortzeagatik berriz ere zozoak beleari 5. kapitulora, hau da nire imitazioa de lokutora, zen modu zaten. Kaixo, nik ezakat imitaziorik, Nikola hitz egiten dut altuan eta gaur agian lasaiago, ez dut uste. Danelizius eta Laura Re gara, eta kapitulo honetan sartu baino lehenago kontatu nahi dizut intimitatean izugarraizko beldurra ematen didan gauza bat, nahi dezu jakin. Bai, esan. Kristoneko beldurra ematen gauza bat eta gauza hau deitzen da inflazioa. Ez nire sabelaren inflazioa, ardau frisantiaren ondorioz, baizik eta presioena, gaur goizian egonaz Donostian tabakalera tabernan, ze goxua, ze politxa, ze txukuna, ze inguru polita ere bai. Ze hostia emondoztieten ordaintzerakoan, zuak, itzu zenbat kobra hostia, kafetxo bat, eta brownie bat. A ber, egingo eta postu. Kafe doble espresso izotzarekin, brownie portzino bat como olakua. Nik uste Donosti izan da 10 euro. A ber, hori normala bada, ez nau hain triste. 6 euro kobra ustea? 6 euro. Hori bai dela beldurra. Bai, kapitalismoa. Kapitalismoari beldurra ingeike denboraldi oso bat, baina gaur ez da momentu hori. Baiz. Gaur hitz egin behar dugu gai misterioso baten inguruan, porque atera bigau perolotik beti bezala, eta ekarri dugu Kristoneko gonbidatu bat. Nahi dezu bota pistaren bat igual entzuliek adibinatzeko, edo nahi dezu sartzia. Sexualitate ez normatiboa. Ai, ama! Ba, izango gari girurak, ja. Las tres mellizas. Sarda dia, Platora! Olat Salvador, txalobero bat! Postprodukzioan. Kaixo, latzongi etorria gure gotorlekura. Kaixo. Eskerrik asko. Acojonauta. Piskat. Urduri. Piskat. Zer gaitik? No. Por lo que sea. Zeri daukatzu beldurra? Zera hemen kasuelatik ateratzia gutxien nahi dozun gauza? Ba, ezakit. Porque aldatu geik, Esan diate, oso deseroso balin bada aldatuko degula. Bai, hori esan inbieda. Gero, gezurra da, baina. Baina, bueno. Zuk igual ez ezue aldatuko. Ez daukatzu kandidatorik bafango gare directamente? Bai, venga. Bai, a ver. Gaurko gure sistema oso sofistikatuan. Prepotentzia. Prepotentzia da kristonenko gai turbio bat. Inoiz ditu zaituzte prepotente olatz? Itzoiekin ez zaituzte. Eta zeitzekin? Ezakit, agian esateko bestera batekin, edo batzutan zure lekuan jartzen zeranean, edo nik behintzate horrela interpretatzen dut, mugak jartzen dituzunean, eta ezezkoak emate dituzunean, jendea pixkat pikatzen da. Claro, eski hor da meloia, ez? En plan, noiz azten da prepotentzia, eta noiz gabitz como hitz egiten bakarrik, en plan, egia dien gauzen inguruan. Bai, egia edo diren gauzak, aurrekoan entzun nun, hau hola da, ez da, ez ongi, ez gaizki, hau hola da. Eta batzutan, hola da nori gaizki hartzen da. Eta baitare, jarrera kontua, depende zer antzun ematen dezun, kontatzen du gehiago jarrera, edo nora esaten dezun, esaten ari zarena baino. Bai positibo eta bai negatibo. Izan bida oso kapitulo konzeptuala. Oso densua, oso abstraktua. Ez dakit jeitsi edo ez, baina hola urkezpen eta base bat emateko gure elkarrizketari badakitzuen nire munduko toki gogokoenera joan naizela beti bezala Gasteizko Unibertsitatera galdetzera gaztiei, ea ze hostia iruditzen zaien prepotentziaren, arrotasunaren eta gauza honen debate guztia. Así que, kale galdeketa! Kaixo, Danelizius naiz eta Gasteizeko Unibertsitatera etorri naiz gazteekin prepotentziaren inguruan eta honen inguruko beldurrari buruz hitz egitera. Ikusiko zute zen ondo. Kaixo, egunon, zeizen daukatzute? Martin. Eta Paula. Martin eta Paula, azkar, esan zeuen buruaren inguruan 3 gauza gustoko dituzutenak. Oso barregarria naiz, inteligentia eta ez naiz oso erraz aspertzen. Sozializatzeko gaitasun handia dakat, extrovertidua, bueno, ez dakit... Ja, bai. Bueno, berdin dio, ya está, esare heldu. Donostiarra nizela, futbolari trebea, eta historiako ikasle, bueno, alaia. Balorea daukat, uste dut hau sartan naiz, ez daukat beldurra zerbaitzeteko aurpegira. Eta 3. konfiantza daukat nigan. Sorbalda, la espalda eta hankak. Orduan zure fisikoaren inguruan dira 3? Bueno, bai, eske, vale, bueno.
Bai, nire hiru lehenak izan dira fizikoa, baina pertsonalitatea nirea asko gustatzen zait. Esan, zeuen inguruko 3 gauza negatiba. Oso pesada naizela. Pizkat baga. Beba igual pizkat astuna. Bastante. Oso lotxagarria naizela. Nire lotxatia, alferra. Pizkat egoizta naiz, pizkat asko, baina jo también veo eso como positibo batzuetan, oso motza naiz, estatura eta hori ez zait gustatzen, eta ira, problemas de ira, bai, asko azertzen naiz. Esango zenuke gaur egun gazteok kontuan ditugula gehiago gure birtudiak edo gure defektuak? Defektuak, bai edo bai, uste. Puntu ahulak. Zergaitik? Kritika asko daude gaur egun, eta oso epaituak izaten gara. Estereotipo bat dago eta zu jarraitu behar duzu, tanto pertsonalki, pertsonalitateaz eta fizikoz. Esango zenukete gauza positiboa dela pertsona oso arro bat izatea? Uste baietz? Positiboa, batzutan agian bai, baina bati arroa izatea, positiboa ez da izango zure bizitzan. Ze diferentzia esango zenukete dagoela arrotasuna eta prepotentziaren artean? Arroa baldin bazara, ez duzu txuleatzen bestearen aurrean, baizik eta zu badakizun nola zaren, eta horrekin ja zaude lasai, eta prepotentea baldin bazara zaude denbora guztian beste esaten, ni no seke ni, ez dakiz zer. Hori ikusten da, igual begiradetan edo nola hitz egiten dozun zutaz. Hori ikusten da, eta gero bebai bestiekin eukitzen dituzun tratuak, bebai ikusten da, hor. Humila izatea. Hoi niretzat, beharrezkoa bizitzat. Eta horrek izan dira gaztiak. Eta oin gaztetan 19 urtekin jadaukate como audana kudeatzeko animoa ondikan, nik ez naukon izango. Nik ikusiko banu neure burua mikrofonuakin kampusian galdeketak eskatzen, fango nintzen korrikan. Fango nintzen! Bai. Eta batzuk badoiez. Beldurra mikroari, nik uste, ere bai. Bueno, eta sare sozialei, Ze nik uste hemen benetako beldurra da internetari. Baina batzutan galdetzea duztia, hau telebistan urten bidatani, bai. Zer horpegiare, bai. Hemen di como 3 hilabetera edo, baina, berdin dia. Bai. Badakazu como galderarikola profesionalmente, edo jarraituko? Niri gustatuko litzaiake jakitea, zeba uste egu dakaula, edo diogula beldurra, gu gure burua jartzea bere lekuan. Hau da, prepotentzia hori edo normalean ulertzen da pertsona horrek dakala kriston egoismoa eta batzutan kostatzen zaigu onartzea onagarela zerbaitetan irakurriko gaituztelako prepotente bezala. Orduan, zergatik diogun beldurra esateari ze ongi egiten dugun podcast bat. Adibidez. Olat, ez aidazu azkar ondo egiten duzun gauza bat. Demora pasau daia, Demora pasau indaia. Ez que oso zaila da. Patata tortilla. Super ondo egiten dut. Begira, nola egite oso? Goxua edo gogorra? Goxua gogorra baino gehiago, baino ez. Tipulakin edo gabe? Super gordina ere ez. Gabe bikoteria zailako gustatzen tipula, baina kin ere oso ondo. Red flag. Aldatu bikotia, tia. Bai. Tipulakin beti. Bai. Eta vegana? Saiatu zean nuez baita egiten. Zer barkatu? Tortilla vegana. Ez nahi saiatu, baina baiarin, errezeta batzuk gordeta baitzut egunen batean saiatzeko. Nik behin egin nun bat eta harri puska aterazetzen. Garbantzuekin eta? Bai, Nik dastatu izan ditut, como oso jugoso goxuetatik como argamasaraino. En plan, depende de receta como ingrediente kopuru pixka bat gaizki sartu edo denbora koksino pixka bat gaizki egin, cemento. Bai, cemento literal. Bai. Ongi etorri gure tortillaren inguruko podcast. Gaur gure kapituluan. No, Laura, esaidazu ondo egiten duzun gauza bat azkar. Haserre egon. Bakoitza berera. Hola, esaidazu gaizki egiten duzun gauza bat azkar. Antolatu. Ikusten askoz ere azkarrau bestia baino. Askoz ere azkarrau. Uste oso sozialki garela kondizionauta izateko gure defektuak buruan birtudiak baino? Bai, guztiz bai. Nahi dezu elaboratu. Bai, eta gainera nire ustez genero marka ere oso argi badaka honek, eta emakumeok
zerbait inbar dugu ja, gure buruan gehiago sinisteko, zeren katastrofikoa da, batzutan ze gaiztoa gehan gure buruarekin. Bai, eta eskatzeko gure lekuare, bai, ez, batzutan? Osa, nik uste dut eske prepotentzia eta genero eta kontzeptu guzti hau nik ezin debanatu genero irakurketatik. Osa nahet, adibidez, termino, niri orain gustatzen zaidan termino bat, de hecho, tatuatu dela txula, ez? Porque batzuetan, bilera batzuetan da, como, eske zea txula bat, baina eske, depende ze espazioetan txula bat izan barzea, naiz eta ez izan benetako bizitzan, baina sinistu behar dezu eta eraiki behar dezu pertsona hori ere, bai. Eta nire itxen naiz puntu batera, eske berdin zait, jendea ustea, ni prepotente naizela, ala ez? Ze batzuetan egiten nahi naizen bakarra da, nire lekua aldarrikatu, bilatu eta borrokatu. Eta usteet, emakume cis honetan, naizen honetan, hori da benetako nire papera dela, bilatzea eta topatzea eta lapurtzea nire lekua. Osake. Hombre, usteet justo kapitulu honetan beldurraren inguruan gaitez egiten noski baietz, porque dauko beldurra gure kanpoko percepzioa, gure noseke, hola konportatzen bana ez pertsatuko duten, edo hala konportatzen banaz, baina gaitez egiten boterearen inguruan, bebai. En plan, prepotentziaren asuntua da como dominazio asunto bat, ninaz zu baino obia hau egiten eta hortaz zuk entzun behar nauzuneri. Eta horrek genero perspektibatik ateratzea ezin eskoa da. Ja. En plan, ezin jozu boterea ebaluatu patriarkaua kontuan hartu gabe. Bueno, baseike baino gaizki dao. Eta egin izan da historia. Iaia ez ezin da ebaluatu. Horixe da bai, baina justo hau da como top 3 gaiak patriarkatuari lotuta dauelak. Eta nik daukot fascinazio bat, eta asko hitz egiten dut honen inguruan nire dragartearen inguruan hitz egiten dudanean. Eta nik sortzen dudan teatralizazioa eta tal dator, nik dauko dalako fascinazio bat emakume maltzurraren figurarekin. Uste dut, historian zehar, hau da pixka Taylor Swift, baina uste dut, Taylor Swift dauko monologo bat honen inguruan, uste dut, badaudela hainbat ezaugarri, berdin presentatuta, aldatzen dutena asko haien izaera generoaren arabera. Ez decir, Taylor Swiften esaldia, gizon bat da estratega, emakume bat da hotza, gizon bat da entusiasmaua, emakume bat da histerika. Eta uste dut, historian zehar eraman diela emakume asko haien boterearen erabilera egiteagatik maltzurkeriara. Eta nina fascinauta, porque honei pentsatzen zaidan erantzun posible bakarra da, bale, maltzurranaz, oain ze. Bai. Te jodes. Bai, en plan, bale, oain zer. Eta hori, uste dut dauela botere asuntuarekin oso lotuta. Zuk, egiten dozu lan, industria baten, non pertsonalidadiak eta egoak eta pertsonen infulek pixu asko daukate. Esango zenuke jendeak asko jaurtitzen dauela eltoken de... Ai, hori flipauta dao! Bai, denbora guztian. Bai, denbora guztian zuri. Digo, niri ez hainbeste, edo zaizkit iritsi hainbeste, baina ikusi ditut inguruan dardo pila bat, eta gainera kustionamendu asko bere buruan sinisten duten pertsonai, eta kasualiadez emakumeak, ez? Justo, badakizue Joko Ona podcastean egoten gehala Lore eta biok, Ainhoa Vitoria eta gonbidatuekin batera, eta horreko denboraldian Izaro etorri zen, eta kontatu zigun berari nola eragin dion gorroto guzti horrek, ez? Ezkenean, ze trampadan esatea jendeak sinistu zure buruarengan, eta sinisten dezunean, batean kriston gorrotoa botatzea zuri, zure buruan sinisten dezulako, eta zure proiektuan sinisten dezulako, eta aterazearako txula bat bezala. Izugarri, eta nik honen inguruan nahi dut zabaldu como kripta bat, porque esango inun meloia, baina como somos góticas, nahi dut zabaldu como presa oso handi bat dala diruan asuntua. No, artista bat, zare, sinistu zeure buruan, eman zure mesua, ez euki beldurreik, ez euki tal, oin bai, 15 euro kontzertu, hainbeste zaitxas flipau, porque dauko como a la chill mafia esperando, edo la que sea, vale, da, adibide bat jartziarren, en plan, zure postuan egotiarren, bere ama hilgo zauen jendia badao, así que ez flipau hainbeste, esto es el show business. Nola surfeatzen da olatu hau de zuk biedosuna, en plan, zure burua balio estia ambito moralean oso difusua da. Ambito ekonomikoan oso zuzena da. Nola esango zinuke? Bai, nire kasuan pasaituta inbeste urte musikan dirua galtzen,
Nik dara matzat. Literal. Bai, benetan, egingo ditu, laiztara 15 urte edo ja proiektu musikal batean nagola eta kontzertuak ematen eta bar, eta dirua irabazten hastea izan da gauza berri bat niretzat, eta orain dakat, bai, hola da, orain dakat privilegioa, hau da, nire ogibidea dela, eta hala ere pertsona prekario bat naiz, eta jendeak hori ez dauka oso argi, egin bar da kriston pedagogia pila, bisibilizatu bardia dauzkagun gastu guztiak, ze jendeak ez daki, guk existitzagatik hilabeteroia pagatu bar degula dirutza bat. Lana egiteko eskubidea izateagatik. Hori da, eta orain nagon fasean adibidez, lana egiteko, ez norbaitek ordaintzen diala lana egitea beti, baizik eta nik ordaindu behar dudala, adibidez, disko bateko izteko, grabatzeko, kopiak egiteko, hau guztia egiteko dirua behar dela, ez? Eta ni lanean ari naiz, eta liberean dirua inbertitzen, orduan, ja ez daukat inungo kuestionamendurik nire katxearekiko, ulertuta, dirua ez daukaten leku batean, militantziagatik askotan joko detela, eta, osea, tirana bat bihurtu gabe, eta diruzale bat, baina... Hau igual polemikoa da, baina horbe bai daude marra gorrex. Badaude batzuk. Hombre, nik uste dut esparru batzuetan ez dela baloratzen, askotan hitz egiten ari gera, balorean jarri gure kultura, gure hizkuntza, Euskal Herritik sortzen dana, Euskal Herrira, eta bar, eta gero, momentu horretan kontratu bat egin behar denean, edo prezio bat jarri behar dezunean, ja ez zaigu gustatzen egin beste gure kultura sortzea, ez dut esaten ni ez nahi sortzaile, nola baita esateko, baina ni baitare momentu batzuetan egon naiz egoera batean eta prezio bat jarri behar nion nire buruari eta enekin ze prezioa jarri eta galdetzen diozu bati eta nik honengatik oratzen dut ez dago ez dare estimulazio moduko bat, baina hori da. Militantzia esparrutara juten zarenean, lotxa ematen dizu eskatzea, baina, ostia, prekarizazioaren inguruan. Hori da, baina justitze egiten ari gea sortzaileen prekarizazioaren inguruan, zeba bultzatzen dugu prekarizazio hori, ez? Usteet, dela kriston beloia edo kripta esparru hauetan ere bai. Osea, nola ordaintzen ari gea gure artistak, eta gainera eskatzen ari gea haiek egitea. Badaude bate bat, eta desde luego ez dugu gaur soluziono bihar, baina badaude bate bat non gure bozu balioztatu kontrakultura, Oin bai, militantzia eta ez dut konparazioak margortu bihar, porque soy una muerta de hambre, eta lo que sea. Baina, bebai galdetu nahi nizun, honen inguruan, bai, artearen asuntuaren inguruan, eta prepotentzia, somos artistas. Zinen, nik eukinauen nire bizitzan momentu bat oso basua, non konturatu nintzen moto bat saldu doztiela. Plan, porque, claro, artean momentua da, super kreativa, eta zure munduaren gailurrean egoteko como posizio bat, super, en plan, esanatoki gainean, como super guai, super empoderaute eta super dana. Ta gero, sartzerakoan, konturatzen zara, ikusgarritasuna eta ospia eta kreazioa eta arrakasta bi vertikal guztiz separauta diela. En plan, egon zike como munduaren prime time telebistan eta ez heldu hilabete amaierara. Ez oso neuke honekin kristoneko bofetoi bat, porque nik bai. Bai, a ber, urte askotako prozesua izan da eta ikasi dut, hori, poliki. Osa, ez aitiritsi niri hor arrakasta zerotik eunera, osa, nijo naiz pixkanaka eta nire bidea iten eta iritsi da arrakasta edo, ezagit osondo zer den arrakasta, baina bueno, neurri batean bai, emaitza batzuk edo zure lanarekiko, eta bai, osea, egiten zoazen neurrian konturatzen zera, naiz eta zurikatxe bat ordaindu, zurikatxea jongo dela zuzenean, adibidez, bideoklip bat grabatzera, edo beti inbertitzen irabazten denzuna, eta egunen batean, pentsatu egunen batean zuretzat izango dela zerbait, baina, bueno, beti ibili naiz duela gutxira arte beste lanekin, eta hola orduan, ez da egun batetik bestera super ezagunak naizela ere ez. Bueno, naiz eta batzuentzat bai. Eta orain puntu honetan, elkarrezketa ona iritzea ala, prepotente uste ez duzarela? Ez. Hori esan miatzen, porque sabiz beti esaten, bueno, no, baina, ez dakiz, no sé qué. Flipau pixka bat, neska. Horregatxik eta betxaitxugo, Eta txula? Eta txula? Hau da, bideo bat eta erabaki bat hartu ditu danak, oza, igual ez prepotente, baina bai seguruago egotea nire buruaz edo txulago izatea. Osa, gauza horiek erabaki konstiente bezala dauzkat eta bidean nago, bai.
baina aldi berean, aldarrikatu nahi dut, ausarta ere banaizela. Zeren askotan igual ikusten dira, segurtasun falta guzti horiek eta bar, baina gero ikusi nahi nuke jendea nik inditudan gauza asko egiten, eta ez... Total, desde luego sofatik oso erraz izaten artista. Artista izatia zure txeko sofan oso erraz. Hori izan nahiet. Bai. Egin eta ikusiko dugu, ze muzu. Bai, porque gaina nik beti marrazten dut paralelau munduko beste ogibide guztiekin. Zu ez soiaz zapatagilean gana zapatak eitera erakusten. Zu ez soiaz okinean gana opilak eitera erakusten. Baina show baten ostean edo kontzertu baten ostean, beste honian hobeten ozina, ez dozu pentsau haitia, hola, edo haitia, depues kaia. Hori bai da prepotentzia. Bai, egia esan, momentu horiek ere batzutan ez dakit oso nola gestionatu, ze jendeak batzutan informazio gehiegi ematen dit, eta bai, egia esan batzutan, bai, era sutil batean, baina bai, izan detela, bueno, agur. Bai, en plan, absorbitu dut esan dizuna, ez dut erabili behar, agur. Bai, baina, hau Lamia Mariekin hitzein genuen, oza, jendea ezaki noiz hitzein behar duen eta noiz ez, eta zer esan behar duen eta zer ez, oza, zuk ezin diozu pertsona bati esan, eske ez dakit, eske edo zein adibidea balio dit, oza, zuk ezin diozu pertsona bati, nik egingo nuke beste modu batean, egin zu, kutxipakean niri, eta gainera ezin dituzu konparatu bi show, ez dakit, egun ezberdinetan, espazioa dago tartean, publikoak, supongo, asko egingo dula baita ere, eragingo dula publiko aktibo balimago, edo ez balimago aktibo, zea pertsona bat, dituzu gauza batzut deitzen dira sentimenduak, digo, supongo. Somos sentimientos, tenemos seres humanos. Hori da. Tal cual. Orduan, baina denaren prepotentzia eta hor nik uste dagoela baitare beste dikotomia bat dela modestia eta faltsa modestia. Ni molestatzen nago izugarri en plan, ez izan faltsa modestia, a ber, zer da, oza, nik ulertu nahi dut zer den falsa modestia, porque ni esaten nahi naiz, txintxua, oza, esaten ari naiz. Ez dut ikusten nere burua hor, enao prest, naiz sentitzen seguru, ez dakit. Ez izan falsa modestia. A ber, norbaitek definituko zer den modestia eta falsa modestia. Definitzera usartuko zinateken baitea? A ber, nik ulertzen detenagatik, bat benetakoa da eta bestea ez. Baina zer da, libre interpretazioa. Ez, pues, adibidez, bueno, horitzuk bakarrik jakingo zenuen esan zenun momentuan, igual beste pertsonak esan zen, jode, pertsona honek nahi du nik loreak botatzea, eta orduan esaten dit, azterketan suspegituko duten esate dutenak, eta gero behatze bat ateatzen dute. Ai, supergaizki urten, da nekixe. Ai, konparaketa, baina ez konparatu peina horrekin, ni ez nahi zain nazkagarri, No, baina zukitxea zu gezurretan edo benetan. Hori, jendeak interpretatu dula zurea faltsua zela, baina, no, porque hau bai gertatzen zande, ai, supergaizki urten jatan, ni onduan, en plan, utziot, azterketa erdixa txuri, en plan, komo de gaizki. Porque erantzun dozu dena, orduan zehose egin jozu, en plan, neurketa oso simpliak indaitezke. Bai, gainera, oso zaila da, behin idatzita, 0 bat izatea, Osa, oso zaila da, así que... Bai, no, baina nik dauko teoria bat, dela pixka bat, como konspiranoiko. Gestu hau esan nahi dau papel de platasko, como txapel bat, en plan de konspirazion. Eta... Usten untzala, Jesus. Bai, dauko teoria bat, dela pixka bat evangelikoa. Eta dio, nik usteot bizitzan jendiak bier dauela beste pertsonak konstantemente gutxiesteko como munizioa, eta beti aurkibizu. Da pixka bat itzultzen al simil estudiantil, ikastolan, sobre todo aurrezkuntzan eta txikixak garenean, pertsonatekin sartu gure bozu oso erraixa da. Altu egisa bada horregatik, baju egisa bada horregatik, lodi egisa bada, argala egisa, lo que sea. Aurkitze duzu edo zinez augarri, eta toki txarrean jarri. Orduan, usteot, modestia faltsuaren ideia dala movida bat como jendia anulatzeko, en el sentido de, oye, hau hemos dicho su ondo, prepotente. Oye, hau hemos dicho, jova, oso ondo, es seguro su, en plan, que te duele la píldora, hau modestia de mierda da. Orduan, usteot dala como bakarrik jendia gutxiesteko erramintxa bat, eta bebai usteot, por desgracia, badauela jendia egiten duela benetan. Bale, baina orduan falsa modestia orokorrean besteek sortzen dute. Esan hori... Ez ez dute sinisten, bai. Sortzen dute, hori da, porque beldurra daube bai prepotente izateana. Orduan, ezin jozu esan dut lehen kafe bat hartzen ginuenean, sortu gau mundu bat, non ezin jozu esan zerbait txondo iten dozula,
porque automatikoki bihurtzen zare como referente de gaizki egiten dozun egunian te matamos. Bueno. Eta ezin jozu esan gaizki egiten dozula, porque ya da como, ai, penita, porque más la molestia. Es que ze presio de hori puntu batera iritsi zarela, eta ja ez badezu betetzen puntu horretara iristea, oza, hori da presio bat, nik uste kriston eragina dakana baitare gure egunerokotasunean. Ni ez naiz bizi mundu hortatik, baina zanet, artista batek, ezakit, kriston arrakasta dakanean, kontzertu batean, berdin zait, edo diska batean, gero ze beldur den hori, aber horrengoa sortuko etena, edo erretiratuko naiz, osea, nik erretiratuko nintzateke, ezingo nuke presiarekin. Nik, bueno, hori pentsatzen dut disko bakoitzatera aurretik, Osea, pasatzen ez fase hortatik de, bueno, igual ja, baina gero animatzen naiz beste bat egitera, eta ja, superatu barri izan dut, hori, nire beldur eta mamo guztien fase hori, eta esan, bueno, jendea izbazaio gustatzen, beste lan bat ingo dut, eta jazta. Osea, ez da ezer gertatzen. Aldi berean bai gertatzen da zen, entzuk jartzen dezu hor zure esentziaren zati handi bat, eta lan pila bat iten dezu hor, baina, bueno, pues, ni gustora gelitzen naiz, aurrera. Eske ni hor, ni hor dakat galdera bat, claro, porque nik hau egiten dut, niri gustatzen zadarako, eta emaitzak ez badaude, edo ez baldin badira, ni naiz, el cuento la lechera, nahorratu guztiamen, bueno, dilo tata. Eta orduan, batzutan esaten dut, ez bada betetzen, ez adeus gertatzen, baina ez denean betetzen esaten dut. Baina zergatik, osea, bai dago eragin bat, eta gainera, batzutan izan naiz, hain prepotente, osea, oso aserren egon naizenean, hain prepotente en plan, jendeak ez nahu lertzen, eta horregatik, honek ez daka... Ganak bia tontuak ni baina. Hori da. Musikan dago jende asko horrelakoa, eta musikan batzutan jende batek daukan espektatiba ez aionan betetzen, azten da merkatua kritikatzen, eta, bueno, hori ere asko ikusi dut, eta enbidia asko... Naiz komplexu egia, hori da, sofistikatu egia, alternatibo egia, mainstreamerako baina asko zobea, eta hor kondespendentzia bat ikusi ditu. Jendeak nahi dauentzun Bad Bunny, no sé qué... Bad Bunny, que agertza relaje. No, Bad Bunny baintxe bertan prepotente bastante da, baina mira, galdera... Oso zuzen bat. Esan zeike egia, gezurra, edo paso palabra. Vale. Batetik 10 zenbat raiatzen zare. Ez dut esan nahi... Segurazki 10 izango da. Ez dut esan nahi ongi edo gaizki dagoenik. Baina zenbat raiatzen zare en plan honestuki zenbakitxekin. Jarraitzaileekin, bisitekin, reprodukzioekin, erosketekin. 7. Bale. Bastante honestu embuten da. Ni igual 11. Horregatxik. Bai, Uste oso, en plan, zaude, porque hau da pixkat zaiko, eta nik ja ez dut egiten, baina zaude como adibidez jarraitzaile kontuekin edo reprodukzio kontuekin como pagina refreskatzen. Ez hainbeste, noizean behin behiratzen dut, zeren, bueno, garrantzitsua da azkenean, eta merkatu horren parte geran, nahi edo ez nahi, ze azkenean horrere zenbakiak daude, eta edo Instagrameko likeekin. Eta jendeak horren arabera batzutan kontratatzen zaitu edo ez, osea, ezin gera bizi hortatik kanpo, eta hori, osea, realidade bat da, ez du balio gaur egun esateak ez detinez begiratzen, ze... Bueno, balio du, baino hortaz bizi batzera, pues ez dakit zertan naizean, ez? Ja, total. Aldi berean, badakit, gauza batzuk eginda, jende bat agian fidelizatuko nukela, edo jende bat nigana ekarriko nukela, adibidez TikTok sortzea, ez zait Ni behartu egin dut nire burua, behartu egin dut. Ez dakit, niretzako beste meloi bada hori zeren, egia esan, ez zait gustatzen bereziki nire bizitza kontatzea, gauza batzuk kontatzeak erreparoa ematen dit, aldi berean nire burua saltzeko ez naiz oso ona, baina denbora guztian egin behar dut, eta orduan hor ditut kontraesan asko, eta, bueno, nire kasuan zorionez, bai jendea batzen joan zaidala urteak aurrera doazen neurrian, eta orain baditut hor jarraitzaile desente, karo, geisten jungo balira raiatuko nintzake gehiago seguro. Hori esan gotzut, porque adibidez, hau da, nabil pixka bat egiten como trauma dampen terapia, baina nik somatu dut oso azkar, nola giza burmuinak edo por lo menos niriak, kristoneko amets handixak dituzu eta kristoneko urren ikuste dituzu, eta heltzen zarenean, ezin jozu soporta bat zera fatea. En plan, pues imaginau, adibidez, ni hasi nintzenean Instagramen tontuan haitzen, imagina beuki, 10.000, garraitzaile, no seke, ditxuzu, eta oin ja, en plan, no, hau da normala. En plan, hau da biodana. Hemendik azpixa, en plan, ez dut merezi berri. Osea, ja, normalizaute dao, eta geisten dien egunian, ja,
Badakizu, en plan, ni posik egon nintzen behin 15 jarraitzaiekin. Baina behin helduta, ezin dut soportau ideia galtzean, oino beto daran bat, Baina egon zan momentu bat nire izaten zala. Ja, ambizioa. Doz uste normalizatzen gauela asko gure arrakasta? Bai, a ber, ulertzen dut hori, baina eske nire kasuan behintzat, gauza bat, oinarri oso sendo bat ematen didana da, jakitea, ez dela betirako ezer, gertatzen ari zaidan ezer. Askotan flipatzen dut. Metodo bat da, baina oso tristia. A ber, osa, ni teoriak badakit, praktika ez dakit. Osa, esan nahi den. Nik nire jarraitzaile ezea, txikia da, bueno, Twitterren pixka gehiago, eta tuiteatzen duten aldiro liatzen da, ezak zergatik, baina esan nahi den. Zezan dezu? No, eska erantzuna nukan. Ez dala betirako, eta... No, baina nik ezin dut irudikatu, oso kostot, Da como oso budista. Irudikatu zure bizitza Twitterri gabe, adibidez, ez? Dela gure, nik uste dut, gaur egun gure egunerokotasuneko gauza bat. Bai. Edo, harremantzeko modu horiek, eta jarraitzaien sistema guzti hau desagertzea. Ez dut ulertzen mundu hori, ze uste dut super barneratuta dakat, eta nik uste dut denoi gertatuko zaigo, nik ditu 600 jarraitzaile, baina batean 500 baldin baditut esango dut. Zin jonda, espainolak, Burgoseko peña, ze gertatu da hemen zergatik batean. Bai edo zein jot gaizki. Hori zamarrun eta presnago jarraitzaia galtzeko, baldin bada nire idearak erakutsi ditudalako eta jende bat ez dagolako alde, kosagur. Adibidez, gero eta nire jarraitzaileetan, gero eta gizon gutxi daude, pues vale, ze molestatu dizu nik esateak ez dakizer eta zauri bat ikutu dizu, bale. Edo hasten manaiz Palestinaren aldeko aldarriak egiten eta jende bat galtzen dut, bale, eske jende hori zen nahi. Hori da kontu bat, baina... No, baina eske kontu hori badago. Eta iruditzen jat munduko gauzai como arimaik bakuena toda esta idea de no, ez zaitxas posizionatu porque kaltegarria zetako. En plan, pal numerito mágico, berdin jat. Bai, baina ni batzutan bai falta mota detela posizionamendua. Osea, munduan orokorrean, baina adibidez, millennial moduan, influencer mundua kontsumitzen dut pilo bat, batzutan terapia moduan, esateko, bale, ez naiz pertsonau. Baina bai, posizionamendua falta izan zait, eta egia da, onartu behar detela Euskal Herrian posizionamendua dela asko argiagoa batzuetan, eta irean utxiko, batzuetan, ez beti, baina gauza logikoetan, nolabait esateko, inork ez daka beldurrik. Baina orokorrean, horregatik esan dut, hasieran esan dut, zein da benetako beldurra, sare sozialei edo interneti, ez? Nik uste dut, sortzaiek edo jendea bizidena hontan, ezakin nola ditu ez dare, beldurra dakate hori esatea pentsatzen duten eta galtzea jarraitzaile horiek. Baina eske batzutan zure pentsamendua dia eskubideak. Osea, utxa, osea, tal cual. Bai, giza eskubideak ez dira debateak, osea, ez dira debategarriak, orduan, bueno, pues horregatik, hori nik errepikatuko, horregatik galduko bat jende hori superondo, ea galtzen dugun baita. Eta ja, gaitik fangare guztiz pikutara eta berdin dio. Baina, nahi dutitzuli, como, hola, rotonda batetik, esan dugu artistan asuntoa guztia, posicionamientuaren asuntoa guztia, beti hitz egiten da, eta guen baten jat, super astuna plataformaren inguruan. No, zuk ezin jozu hau esan porque daukotzu plataforma bat, porque ikusten zaituztegu, porque zu zure jarraitzaileik gabe ezosun lanik eukiko. Hau, niri petetan jat, como arrautza eta oiua, eta hau da pixkat prepotentia, baina galdetu bihozut, zenbaterako eskubidea uste dozu daukatela jarraitzaileek como zure posizionamiento edo zure outputaren inguruan legislatzeko, porque batzutan da, ez dakit, dabil gatatzen, por sacar un poquito de actualidad, dabil gatatzen noain aitanarekin. De repente, jarridan eskia como oso guapa, eta zide ditzen como 29 urteko kantante edozeinek itzen dauen gauzak, eta bastante suave. Eta jendia loka, porque claro, ya berak sartu dute como en la kutxa de umientzako kantantia. Eta galdetu nahi dizut, uste oso prepotentia dala esatea, no, eske plataforma hau nirie da. En plan, identitate hau nik sortu, zuek etorri zaete jarraitzen. Utzi bakean. Ez da bat ere prepotentea, eske egia da. Jendiak ematen dutza, kristoneko balioa de, no, eske zugu gabe zinen egongoan.
Ja, bajun, eske. Pues literal, eskerrik asko. Egin, eta bainik, orain, hori kanta berri batzuk ditut, kanta berri batzutan egin ez lanean, eta ez dira orain arte egin ditudan bestelakoak, beste erabatzuk hainez probatzen. Jende hori agian etorriko da, agian alde ingo du, eta ustez pres nagola, eta lanketa bat egin dudala hori gertatzeko, zeian ekatu naiz mundu guztiaren gustokoa izateaz. Olatz, etorriko dira zuri esatea, ni ezagutu zintudan, zure logoa zenian, ez daki zer, eta ni benetako Olatz ezagutu nun, zu oraingo Olatz ezeazu... Xurgatu dizute, ez dakize, pues prest. Osa, ni zurekin, jazta. A ber, zein etorri behar den neri esatera Olatz Salvador izena detela nere bizitzan eta nere bizitza artistikoan, ni ez naizela Olatz Salvador, edo ez naizela lehengo Olatz Salvador, nostalgikoa bazera entzune lehengo diskoa, eta... Gorrotu ditu nostalgikoak esan behar dute. Olatz Salvadorren nostalgikoak manifestatu egin dira. Diagur ez zama, nostalgikoak. Eta gainera, eske jendeak ez du lertzen aldaketa, osa, eske ni neun, pertsona ezberdin bat naiz. Osa, ni konparatzen maldi baren nere burua. Duela 15 minutu. Duela 15 minutu dura urte bateko Laurarekin, flipas. Osa, eske ez naiz berdina, pero ez, osa, ezertaz. Eta ze, aldatu naiz ez zu, estankauta geratu, ez dela berdina, tio. Eske los eske... Bai, neri justo... Bai, eske pizten nau, nostalgikoak. Justo pizten didatenak, olako sentsazio bat dira, hori, daramatenak 10 urte gauza bera egiten. Esaten dut, baina, zer aldatu? Osea, ez daude gauza berriak zure bizitzan. Ez dezu evoluzio bat euki. Pasatzitzegun, eskakeitanen, jende hasi zen kritikatzen, nigo nintzen talde honetan 14 urte. Hasieran eskatzen, gero ja ez. Orduan, jende hasi zen kritikatzen ez zelako. Eta hor zein bar genuen, osa da trampa, ez? Eska egiten ez, osa izena gaizki jarria dago nire ustez, baina... No, gero eskakeatu zinaten. Hori da, eskatik. Bueno, izten joan behar gara, eta gure zeremonia... Bai, barkatu. Egingo dugu Olatz Salvador bi. Baina, gure izte zeremonia astean baino lehenago, nahi dut pasatu esan dugun guzti hau, marko kotidianoago batera, porque fangare pixka bat ala Red Bull Music Academy eta gabiltz artisten ingurua hitz egiten eta tal, baino hitz egin dugun guztia non jendeak zure inguruan aurreiritziak dituen eta espektatibak eta zure benetako estua aldatu egin zara ja ezaren lehengo bezalakoa, hau ez da artiston kontua bakarrik. Hau jendia ipasetan jako mordo bat bai bikotiekin, bai lagunekin, bai tal, orduan galdetu nahi dizut igual modu kandidoago batean. Konfrontatu bihar izan dezu zure bizitzan egoera bat non botatzute la de eske sae txula bat, eske famak aldatu inzaitxu edo lako como mierda bat, como txantaje emozionala iteko? Latzerena igual ez, baina bai denbora guztian entzun bardet ahora que eres famosa, esaldi hori, gorroto detena. Osea, famosa como per se ez dauka inungo meritorik izatea. Eta ez dozu uste famatua ez bazinean postura berdina izango zala? Bereik nerekiko? En plan, uste jendia asarretzen danean, beti doiala como arlo emocionalera, en plan, ja esa helengo bezalakoa da berdina ointzare famatua. En plan, uste famatua ez dan jendia izate dutziala, en plan, pues ahora que tienes esa novia, edo lako zehoz, en plan, edo zein gauza, con tal de chantajeatzea. Ta erabilibio su prepotencia como hortik ateratzeko, en plan, ez da onegatxik, da zaelako tontolapiko bat. Bai, a ber, eta kompainia ondo aukeratu, porque bali, makazu jendea, demora guztia naizuna, naizkizuna golako trampak sartu, pues jende hori igual, fuera. Pues total. Ez izan beldurra ikusentzulego maitea, desberdina eta prepotentia izatea. Bai, ez, txula izan behar da, nik esan den bialdiz, oza, teatuatu dut. Txula. Ez azteko. Bale, aurreko gonbidatuak, hau da, Lamia Marik, utzizun galdera bat, zuretzako, eta gero zuk... Bazekien eretzatzela? Ez. Eta zuk utziko izu bat, norbaitantzat, ez dakizuna nordan. Ez dakizuna, ez dakizu nordan. Orduan, utziko izu jakin gabe. Galdera da, oso simplea, 3 hitz dia, eta parentesi batzuk. 3 hitzak die, sinisten desu mamutan, eta parentesi atzian, interpretazio irekia izan dezak galdera honek. Vale. Erantzuna da bai, zeren baditut nik mamupila bat barruan. Bitu. Bai. Eta, loa egiten, usten dizute lo egiten? Ez.
Bitu. Ai, ama, estás en la dormilina. Deakau arazo bat eta prepotente gehiago, prepotenteagoa izan bartzea. Bai, hori da soluzio arazo guztien. Bitu, bakzuna ikasten dan? A ver. Izaten putakumea, ni bezala, jazta. Joder. Jazta, aserregon beti, ben, aserregon barzea beti. Eta aurrera. Ez que aserre goteak energia asko eskatzen dut, nik energia... Superado. Molestatzen, pues ni molestatzen nau pila bat esatea. Zereken aserretu, porque bestela pasako, eta egun oso aserre, eta nire energia nahi kanalizatu bestereko batera. Ba, akizu gertatzen zaidan, mugitzen naizela superongi aserrean. Esan nahi dut. Nina esbera moduan. Ez, ni aserre goteak lasaitasuna ematen dit. Ni pozik baldin banago ez. Egia da, eta ni aserregotea laguntzen nahu batzutan bideratzeko sentimenduak. Hau oso arraro da, bai, ez, bueno, kero. Bai, no, jende asko igatzen jako, nina zu esalokoa, ni konfliktu natian zetot, bueno, banoie, En plan, arralizia dokotzu, gura zukitzia, bale, venga, hartuen, iban oie, agur, ondo pasa. Batzutan nortu behar dira bataiak, eske... Total. Batzutan ze? Nortu behar dira bataiak, osea, batzutan, ezakit, akazur... Zezarete Portugal, ni ez. No, ni bai. Egunak ditu 24 ordu, nik gauza asko ditut egiteko, eta ez dut nahi egon, movida toksiko batean denbora asko, energia... Aserre ez da toksiko, No, hemen egingo dut. No, badaz, aserriak eta... Esan nahi dut, zerkera egiten dizun aserre hori ez, seguraski zerbait diagon zerbaitek. No, 180, ni neu. Ez da? Osea, ni hola naizelako, osea, batzutan kanpoko ezerrek pizten dit, batzutan da, ni neu. Eta psikologoak zedia? Mundu horrek, narzisista gutza naiz. Horren inguruan beste kapitulo bat igual, baino ez dakitzen ba denbora daukagun, así que maitxia, idatzi biezu urrengoa gonbidatuarentzako galdera bat, eta Laurak egin behar dizua maiadako galdera. Bai, sentitzen zarenean potente eta bitxota, norbait esateko ez? Eta txula. Eta txula, zentzuten da zure buruan. Ba, batzutan jartzen un kontzertuetara bidean, doiakaten amabitz. Zer jalborda! Ez dakiz hartu geiken, baina, bueno, honekin agurtu behar dugu elkar. Eskerrik asko latza badu eta eskerrik asko doiakat. Mi esker, agur.